Ane Irazabal, ongi etorri japera. Eskerrik asko. Bueno, plazerra da zu gurekin egotea. Argituko dugu ez gaudela Berlinen, Arrasaten gaude, oporraldi bat aprobetxatu dugulako elkarrizketa hau egiteko. Eta jakin nahi nuke etxera etortzen zarenean zer den egiten duzun lehenengo gauza edo zein den bizitatzen duzun toki berezi hori? Begira, ez naiz oso originala, baina izugarri gustatzen zait etxera itzultzen naizenean, gosaltzera kalera atera, eta patata tortilla eta gilda bat jan. Hori da, ez dakit nola esan, etxera bueltatzen naizen bakoitzean daukadan tradizio hori eta asko gustatzen zaitegia esan. Bai, mundu zabalean ez dago alakorik, ez dago, ez. Ane, kontatu, zer amesten zuen Arrasateko plazan jolasten ibiltzen zen Ane txikiak? Bueno, ez dakit, niri egia da fantasia asko gustatu izan zaidala txiki-txikitatik, ezta? Eta alde batetik asko gustatzen zitzaidan historia, etxean Egiptoko piramideen gaineko liburu pila bat nituen, eta beti amesten nuen hor arkeologiaren gaineko lanen inguruan, eta bestalde batetik beti izan naiz oso berriketa zale handia, eta beti etxean albistegiak egite gustatzen zitzaidan, baina nik imaginatzen dut ume asko bezala, ez? Eguraldiaren mapa neukan nik egindakoa, eta gurasoak lanetik itzultzen zirenean, albistegia egiten nien, aulki eta mahai baten gainean eserita. Eta ez dakit, ez naiz pertsona bat txiki-txikitatik argi izan dudanaz zer egin nahi nuen nagusitan edo zer ikasi nahi nuen. Ze nik zientzia politikoak hasi nituen, urtebete egin nuen, utzi egin nuen, gero historia ikasi nuen eta gero ikusentzunezko komunikazioa. Beraz, pixka bat bidean erabaki izan dut zer zen gustatzen zitzaidana. Eta behin ikusentzunezko komunikazioan sartzea erabaki zenuenean, ikasketak amaitu eta zer egin zenuen? Ikusentzunezko komunikazioa amaitu nuenean, oso momentu komplikatuan amaitu nuen, ze justo 2008-2009ko krisi ekonomikoa gurera Euskal Herrira ere oso indartsu iritsi zen, eta gogoaldartea, kazetaritzaren gaineko kontu guztien gogoaldartea oso triste zegoen, ez? Eta jende guztiak esaten zizun jo. Ez da momenturik onena, eta orduan, klaro, nik ikusentzunezko komunikazioa amaitu nuenean argi neukan, kazetaritza munduan hasi nahi nuela, baina ez neukan kontakturik, ez nekien nola hasi, eta orduan kontaktuan jarri nintzen, harremanetan jarri nintzen, Palestinako albiste agentzia txiki-txiki batekin, eta orduan erabaki nuen, begira, motxila hartu eta bertara joan, eta esan nuen, begira, ez bada ateratzen, ez da ateratzen. Baina ateratzen bada, aukera polita izan daiteke, ez? Eta orduan horixe, 4 hilabete egon nintzen haiekin lanean, izugarri ikasi nuen, zer erakutsi zidaten ez bakarrik kazetaritza munduan nola mugitu, baita Palestinako gizartea ezagutzen ere, zeintzuk diren haien kode sozialak, nola mugitu behar nahi zen. Ematen zidaten kamera bat eta esaten zidaten, joan zaitez ez dakin ongo manifestazioa kubritzera, eta horren ostean, esperientzia hori amaitu ostean, erabaki nuen freelance bezala hastea, nire kabuz hastea. Eta horrela izan zen poliki-poliki. Zuk aipatu duzu, freelance izatea ez da erreza, eta orain imaginatzen dut ibilbide luze baten ostean errazagoa izango dela, baina hasiera hartan nola lortu zenuen bezeroak izatea, nola ezagutarazi zinen Daviden munduan? Nik uste dut, ez dakit nola esan, osagai desberdinez osatutako errezeta badela, eta batzuetan ondo ateratzen da eta beste batzuetan ez. Nire kasuan izan zen, pesada bat izan nintzela, orduan proposamenak bidaltzen nituen denbora guztian, e-mailak bidaltzen nizkien batez ere Euskal Hedabideei, eta batzuetan erantzuten zuten, beste batzuetan ez zuten erantzuten, eta gero da momentu aprobetxatzea, ez da nian nengoen, eta bertan nengoenean gauza batzuk gertatu ziren, eraso batzuk, berriz ere esango genuke Palestinaren auzia, itzuli egin zela hedabideen lerroburuetara, eta da aukera hori aprobetxatzea. Olatura igotzea, ez? Eta gero igotzen zarenean, mantendu egin behar zara. Batzuetan hori da zailagoa, mantentzea, igotzea baino, ez? Orduan, hasieran gora-bera emozional handiekin, zu iritsi berria zara, oso gaztea, ez dakizu oso ondo industriak eta gure lanbideak nola funtzionatzen duen, ez dizkizute e-mailei erantzuten, eta orduan hasten zara esaten, zer egiten ari naiz hemen, balio ote du.
Baina momentu hortan justo gertatu zen, Palestinako aginte nazionalak proposamena bidali zuela Nazio Batuen erakundean Palestina estatu gisa aldarrikatzeko. Eta orduan hor albiste pila bat hasi ziren sortzen, eta bueno, horrekin poliki-poliki, lehenik berriarekin hasi nintzen, gero Argia, gero EITB taldearekin, eta hor hasi ziren kolaborazioak pixkat sendotzen. Markatu egin zintuen Palestinak? Bai, bueno, ni bertan hasi nintzen. Eta orduan badago baita konexio emozional bat, ezta? Bai Palestinarrekin, nik esango nuke baita Egiptorekin ere, ze gero Palestinaren ostean Egiptora joan nintzen, eta bi herrialde horiekin badaukat konexio emozional berezi bat bertan hasi nintzelako. Eta oso oroitzapen onak ditudalako, eta txarrak ere. Baina bai, markatu egin duen bai. Bai, eta zer sentitzen duzuzuk orain Gazan gertatzen ari den sarraskia ikusten duzunean? Ezin dela alde emozionala profesionaletik banandu. Ze lagunak ditut bertan. Batzuk lagunak dira eta beste batzuk dira azken urte hauetan ibilbide profesionalean ezagutu ditudan pertsonak, medikuak, kazetariak, giza eskubideen erakundeetan lan egiten duten ekintzaileak. Nik 2012ko eta 2014ko Gazako gerra kubritu nituen, Gaza barrutik orduan pertsona horietako batzuk hil egin dituzte, beste batzuk hor jarraitzen dute, eta orduan oso komplikatua da. Oso komplikatua da. Ze dena nahazten da, ez? Azkenean zuka maite duzun toki bada. Eta zeharo suntsituta ikusteak batzuetan gorrotoa ere eragiten du. Eta imaginatzen dut beste ontzat gogorra bada ikustea gertatzen ari dena, zuretzat are gogorragoa, ezta? Nik uste dut hori asko gertatzen zaiela Gazan egon diren pertsonei, ez? Edo gazatarrak ezagutzen dituztenei, edo palestinarrei orokorrean, ze Zisjordanian ere indarkeria zantzu handiak ikusten ari gara. Eta bai, zentzu hortan oso gogorra izaten ari da. Gogorra izaten ari da, ze gainera kontaktu zuzena daukagu bertako lagunekin eta ezagunekin, eta WhatsAppak bidaltzen dizkigute, konexioa erortzen ez aienean, edo Israelek elektrizitatea moztea erabakitzen ez duenean, baina eguneroko kontaktua daukagu haiekin, eta orduan, adibidez, lehen asteetan inkubagailuetan zeuden jaio berrien kontuarekin, oso gogorra izan zen egunero hori jarraitzea, Al-Shifako ospitaleko medikuek esaten zizuten informazio guztia jakinda, ez? Palestinan egon zinen, Egipton, gero Italiara joan zinen, beste mundu bat, beste gai batzuk, nola izan zen salto hori? Kontua da, Egipton nengoenean pixkat errefuxiatuen afera gehiago jarraitzen hasi nintzela, eta errefuxiatuen kanpalekuak bizitatzen ekialde hurbilean, eta gero hasi nintzen ere lanean, Egiptotik Italiara itsasontzian alde egiten saiatzen ziren familien istorioak biltzen eta kontatzen. Eta orduan, Egipton 2013an estatu kolpe bat egon zen, estatu kolpe militar bat, eta errepresio olatu handia hasi zen. Eta gero eta komplikatuagoa zen Egipton lan egitea, ze kamera batekin ikusten zizuten eta poliziak geratu egiten zizun, eta galderak egin, eta ez zuten kazetaririk nahi, eta orduan denbora bat pasa ostean konturatu nintzen oso komplikatua zela Egipton lan egitea. Eta ikusita Italian errefuxiatuen aferak indar handia eskuratzen zuela hor egon ziren bi hondoratzea handi, 900 hildako baino gehiagorekin, eta orduan Italiara joan nintzen hori jarraitzera, eta gero esan nuen begira, igual momentua da mugitzeko, eta Mediterraneoaren beste aldera bizitzera joateko, ze Egipton oso komplikatua bilakatzen ari da dena, ez da azkenean zen etapa bat itxi, eta pixkat zu konturatzea etapa hori izteko momentua zela, hori zuk ere jakingo duzu, ez? Batzuetan sentitzen duzu etapa hori amaitu dela, eta beste bat hasi behar duzula, eta horrela izan zen. Eta ze oroitzapen dituzu Italiako garai haietatik? Polita, ez, gainera nire mutilaguna italiarra da. Konexio berezia duzu Italiarekin. Bai, nik uste dute Italiaia nire bigarren etxea bezalakoa dela, ez? Nire semea erdi italiarra da baita, orduan ez dakit nola esan. Oso epe interesgarria izan da. Alde batetik, Italiako politikak iaia doktorego bat eskatzen duelako sistema guztia ulertzeko,
Gero garrantzitsua izan delako niretzako Italia beti da Europaren laborategi politiko bat. Ze Italian gertatzen dena, gero urte batzuk beranduago mundu Europa guztira batez ere zabaltzen da, ez? Hor daukagu faxismoaren indar hartzea Mussolinirekin, populismoaren botere hartzea Berlusconirekin. Gero, 20 urte geroago ikusi ditugun politikariak, Trump, Bolsonaro, nolabait Berlusconin semeak dira, testu inguru horretatik, ez? Berak erakutsi zuen zer zen hori. Eta gero tokatu zitzaidan COVID guztia, pandemia osoan. Pandemian ere, zu zinen pixkat erritmoa markatzen zuena, ez da? Zu kontatzen zenuen Italia zer egiten ari zen, eta bagenekien, gero hori etorriko zela gainontzeko herrialdeetara. Bai, gero tokatu zitzaigun pandemia, eta pandemiaren izan zen, zeharo berria, ez genuen ezer ulertzen, han identifikatu zuten 0 pazientea, gero jakin genuen etzela bera, ez? Baina ofizialki han identifikatu zuten, eta klaro, hor hasi ziren itxiera guztiak, konfinamenduak, eta sentsazioa zen, etorkizunetik hitz egiten ari nintzela. Eta, bueno, ez dut inoiz ahaztuko Erromatik egiten genituen pasealdi guztiak, eta Roma zeharo utxik. Ia, ez dakit nola esan, apokaliptikoa zirudien, ez? Eta nik uste dut beste inoiz, uste dut ez ziur nago, beste inoiz ez dudala Roma horrela ikusiko. Bai, New Yorken ere gauza berdina gertatzen zen, New York beti zaratatxu, jendetxu, argitxu, eta pandemiako lehen egun haietan utzik zegoen. Eta nola bizi izan zenuen zuk, pandemia jakinda familia urrun zen eukala, ze azkenean gu kontatzen genuen ez dakizen Matildako daudela, eta genekien gure txekoek ere arriskua zutela kutsatzeko, nola bizi izan zenuen hori? Nik uste dut lehen aldiz, gure etxean rolak aldatu zirela, eta sentitu nintzela nire gurasoen guraso. Eta kriston bronkak izaten genituen, iritsi zen momentu bat Italia zeharo itxi zutenean, hau oraindik ez zegoen itxita, astebete geroago gutxi gora bera konfinatu zuten, eta adibidez gurasoek, ez dakit lagunekin edo bazkariak izaten bazituzten, ez nien usten joaten. Eta, klaro, lehen aldia da, zuk gurasoi esaten dizula, ez joan, ez dizut usten, ez joan, ez ara kontziente zer gertatzen ari den. Eta gogoan dut lehenengo musukoak bidali nizkiela Italiatik arrasatera, 13 euro balio zuten musukoek, FFP2ek. Klaro, badirudi duela 20 urte izan zela, baina duela 3 urteko kontua da. Duela 3 urteko kontua da. Eta bai, sentitu nuen pixka bat rolak aldatu zirela garai hortan, eta pixka ni izan nintzela gurasoen aita edo ama. Bueno, pasatu zen, pandemia, oraindik COVID kasuak badaude, baina, txarrena pasatu zen, kontatu genuen, eta pandemiaren ostean ziklo bat itxi zenuen, Italiako zikloa itxi eta beste bat ireki. Bai, Berlinera joan ginen, eta... Beste mundu bat hori. Beste mundu bat. Bai, Italiarekin konparatuta beste mundu bat. Justo aprobetxatuz, Angela Merkelek bere 16 urteko kantziergoa utziko zuela, eta Alemania fase berri batean hasten zela, eta kontuari izan behar genuela, zer gertatzen zen Europako potentzian, ez? Nolakoa da gizartea, ez? Esaten dugu bai, Europako lokomotora, potentziarik handiena, baina nolakoa da gizartea zer gertatzen ari da. Eta, klaro, horre ere ez nuen imaginatzen, bertara iritsi ostean, bai, Merkelek boterea utziko zuela, baina gero handik oso distantzia motzera, gerra bat abiaraziko zela Europan, ez? Eta orduan, hori ere beste erronka bat izan zen, bai. Bai, zezu hasierako egun haietan, inbazioaren hasierako egun haietan, Ukrainan egon zinen. Bai, Ukrainan egon nintzen. Gogoratzen dutan, ez dakitzu gogoratuko zaren, nik CNN katean ikusi nuen inbazioa hasi zela, ez genuen imaginatzen. Ez. Bazirudien, bai, badator, baina inork ez zuen imaginatzen azkenean gertatuko zenik, eta gertatu zen, eta idatzi nizun, kontu zibili eta gogoratzen dut zure erantzuna. Ai ama, haurdun nagoela. Nola bizi izan zenuen momentu hori? Oraindik oio ipurdia jartzen zait. Eta askotan semea ikusten dudanean esaten dut ai ama.
Ze, klaro, gu joan ginen Kievera, bueno, inbasioa, oza, herri mailako Ukraina guztiari eragiten zion gerra hasi baino lehenago, ze, klaro, Donbasen 2014tik zegoen gatazka politiko handi bat, baina hasi zirenean esaten agian herrialde guztia erasotu zezaketela, klaro, gu 3 aldiz edo lan joan ginen Kievera, orduan joaten ginen, astebete egoten ginen Kieven bertako egoera kontatzen, eta gero Berlinera itzultzen ginen. Baina azken aldi horretan, Kievera iritsi ginen, eta, bueno, beti bezala, betiko xurrumurruak, zerbait gertatuko dela, baina jende guztiak Kieven esaten zuen, baina ona ez da iritsiko, saiatuko dira Donbasen esparru handiago bat eskuratzen, baina herrialde guztira ez, eta gero Kieven ez dakit nola esan, denda guztiak irekita zeuden, tabernak beteta, normaltasun handia, eta momentu batetik bestera, goizeko 5etan, derrepente hotelean hasi ginen, ez dakit nola esan, atearen hotxak bezala, ateak izten dituztenean entzuten den hotx hori, pum, pum, eta hor interneta ireki, eta jakin genuen inbasioa hasi zela. Eta gero ulertu behar da, ze orain gerra oso estankatuta dago, eta, bueno, nola esango genuke, geografikoki esparruak ondo ulertzen dira, baina lehen egun horietan ezen ezer ulertzen. Ez genekien tankeak Kievera iritsiko ziren ala ez. Ez genekien ze eraikin bombardatuko zituzten, esaten zen ez, parlamentua bombardatuko dute, gobernuaren eraikina, ez genuen ezer ulertzen, frankotiratzaileak entzuten ziren periferian, orduan, klaro, zu, testuinguru horretan, ni aurdu nengoen 5 hilabeteko, zeia nabaritzen zen, eta ikusten duzu jende guztia ihes egiten saiatzen ari dela, dena kolapsatuta dago, eta lagun kazetariek esaten zidaten, joan egin berzara, ezin zara geratu. Joan egin berzara, eta nik esaten nuen, bai, badakit, baina nola? Ze, dena dago kolapsatuta, ezin nahiz egon 15 ordu kotxean itxaroten mugaldea pasatzeko segurtasunik gabe, eta orduan, ez dakit, sentsazioa da hartzen dituzun erabaki guztiak ez direla egokiak, ze olako momentu, inork ez zaitu prestatzen horrelako momentu baterako erabaki bat hartzeko, eta gero zu ere gaizki sentitzen zara, ze esaten duzu ze ez dut arduratsu jokatu, hasten zara ez dakit erru sentimendua izaten, gero beste alde batetik esaten duzu, bueno, baina nik behintzat badaukat joateko aukera, eta beste emakume asko ez, eta gero esaten duzu, baina nik kazetari moduan geratu nahi dut. Baina ezin naiz geratu, eta orain arte kontraesan hori ez dut inoiz bizi izan, ze gatazka bat kubritzera joan naizenean, ni nintzen nire bizitzaren eta nire gorputzaren arduradun, eta nik hartzen nuen arriskua, baina orain ezin nuen bakarrik nigan pentsatu. Eta kontraesan hori kudeatzea ere etzen erraza izan. Ez da erraza, azkenean zu kazetaria zara, baina ama ere bai eta kombinazio hori, ez da? Jendeak askotan, komentario batzuk egiten ditu agian desegokiak, seguruzuk erentzun dituzula, zer esaten dizute korrespontxala eta ama izateagatik? Eske gizonai ez diete galdera hori egiten. Hori da. Eta gizonetan gainera ulertzen da, gerra korrespontxal bat joan daitekela kanpora eta egon 2-3 hilabete kanpoan eta ez da ezer gertatzen. Klaro, gero, bikote bakoitzak bere oreka dauka, ez? Eta hor barruan ez da, ezin gara sartu, ze hor bakoitzak ikusten du nola antolatzen den, ez da? Baina egia da, gure kasuan, gu hilabete bat kanpora joaten baldin bagara, askotan astebete ere. Eta orduan hasten dira esaten, eta umearekin zer, edo nun utzi duzu, edo zer gertatuko da, edo zela moldatzen zara. Eta oraindik hori, eta batzutan ez dute gogotxarrez egiten, baina atera egiten zaien naturala da, ama bati hori galdetzea. Edo ez dakite, haurtzaindekiko WhatsAppeko txatean bakarrik ama jarri, eta hor pixkat epaituta sentitzen zara. Baina, klaro, eskezuk esaten duzu, nire semeak ulertu behar du, ni ez naizela bakarrik ama. Eta denborarekin dena ezin da izan, ez dakit nola esan. Semeek ulertzen dute,
azkenan ingurua da eta galdera desegoki edo deseroso horiek jendeak egiten dituenak bidaia baten. Eta umea, umea lasai egon, umea ondo dago, umea zainduta dago, ez dugu umea abandonatu. Gauzabatek ez du besteak entzen eta komentatzen zenuen. Azkenan gizon korrespontxal eta aita direnei ez dizkietela galdera horiek egiten. Ez dizkite galdera horiek egiten. Baina gure aldarrikapena da posible dela korrespontxala eta ama izatea, korrespontxala izateak ez zaituela ama txarragoa izatea egiten eta aldrebez ere ez. Ez, eta gero badago beste puntu bat, askotan ez dizutena modu zuzenean esaten, baina ulertzera ematen dute eta da gizon bat gatazka bat kubritzera doanean iaia eroi bada, ez? Badirudi ez dakitze ekintza eroiko egiten ari den, eta ama berriz joaten baldin bada, emakume bat joaten baldin bada, zoro bada, bere bizitza arriskuan jartzen ari den, ez dakit nola, arduragabeko pertsona bada, eta niri hori, ez dakit nola, jendeak hori ulertzera ematen dizunean ez den konturatzen, ze ez bata ez da heroikoa, segure lana ez da heroikoa, eta bestea ez da zoro bat, lanbera egiten ari gara. Bai, eta zuzara gainera horren adibide garbiena posible dela eta hor gaudela emakumeak mundu zabalean kontatzen gertatzen ari dena. Zer da kontatzea egokitu zaizun gogorrena? Ez dakit, gauza asko egia esan. Asko kostatu zitzaidan 2014ko Gazako gerran, Hondartzan, Gazako Hondartzan jolasten ari ziren, futbolean jolasten ari ziren lehen guzu batzuk, ume txiki batzuk akabatu zituzten unea. Ze gu Hondartzaren aurrean zegoen jatetxe batean geunden, kazetari guztiak bertan batzen ginen, eta umeak ikusi genituenan Hondartzan jolasten eta misil bat erori zitzaien, ez? Israelek justifikatu zuen garai hortan esaten, inguruan Hamaseko miliziano bat ikusi zuela eta miliziano horren kontrako misil bat zela, baina misila umei erori zitzaien. Orduan, korrika batean iritsi ginen Hondartzara, lehenak izan ginen bertara iristen, eta sarraskia ikusi genuen, ez? Eta horrek asko markatu ninduen. Baina egia da batzuetan gehiago, emozionalki gehiago markatzen dizutela gauza politek, ez dakit nola esan, tristeek baino, ez da? Eta zer da kontatu duzun politena? Adibidez aurrekoan tokatu zitzaidan, 2019an dokumental bat egin genuen, Aulat deitzen da, eta errefuxiatu umeen historiekin. Eta Afganistango familia baten, historietako bada Afganistango familia batena, Greziako Samos uhartean blokeatuta dagoena. Eta 5 ahizpa dira. Eta oso historia polita da, aitak esaten duelako Afganistan utzi zuela, nahi zuelako alabak eskolara joatea eta Afganistanen ezinezkoa egiten zitzaien, ez? Eta aurrekoan jakin nuen Alemanian daudela. Eta Alemanian bizi dira, asiloa lortu dute, denak eskolaratuta daude eta Berlinera etorri ziren bizitan. Eta haiekin egon ginen Berlinen, ez? Eta ikustea 4 urteren ostean nola dauden, lortu dutela, eta alemanan ibaino hobeto hitz egiten dutela, eta eskolaratuta daudela, eta nahi baldun behar dute, nahi dutena egingo dute, baina aukera izango dute haien ikasketekin jarraitzeko, batek dagoeneko 20 urte baino gehiago ditu, kotxeko karneta atera du, eta oso pozik esaten zidan nola lortu duen alemanez kotxeko karneta ateratzea, ez? Eta historia hori, haien historia jarraitu izana eta nola dauden ikustea oso polita izana. Eta Europa guztia gurutzatu dute oinez, Zuri entzunda bakarrik ikusten da, Kazetaritzarekiko daukasun grina eta benetan maite duzula egiten duzuna, etorkizunean, mundu zabalean, munduan zehar edo Euskal Herrian? Begira, ez naiz planak egiteko zalea, gustatuko litzaidake momentu batean itzultzea, baina oraindik ez dakit noiz. Ez dakit. Agian sentituko dut momenturen batean garaia dela, ezta? Baina momentuz ez. Bueno, garaia iristen denean, hementxe egongo gara zure zain, eta bestela jarraitu egiten duzun lana egiten, gozatu egiten duzu eta gozarazi ere bai. Eskerrik asko, Ane, benetan plazerra izan da. Eskerrik asko. Bale, venga. Hemen dauz 2 eta hemen dauz 3. Hori da, baina dizutanak, baina banan-banan. Bale.
arrasate itxusia dela esan zenuen. Kale bati Ane Irazabal izena jartzeko aukera galdu duzu? Ez dut uste Ane Irazabal jarriko diotenik kale bati, baina espero dut ezetz. Korrespontxalek ez duzue deskantzatzen eta edozein unetan atera daiteke albiste bat. Inoiz egin duzu kronikarik mozkortuta? Zeharo mozkortuta ez, baina kristonajearekin bai behin baino gehiagotan, eta nik uste dut ahotsean ere nabaritu izan dela. Italiar batekin bizita, zuk ere egiten duzu italiarrek atzamarrekin egiten duten keinu hori, zein hau? Bueno, batzuetan ateratzen zait. Eta zergatik dira alemanak hain aurreratuak eta euren internet sarea horren txarra? Ba begira, hau Alemanian bizi garen denok egiten dugu galdera hori eta ez dakigu. Baina ez dute inbertitu digitalizazioan eta desastre bat. Ikasi dituzu alemanezko biraoak? Bai, esan ez. Ez. Eta esaten ditudanean normalean, ez ditut esaten, baina esaten ditudanean ingelesez esaten ditut. Eta listo.